Elkarrizketan, Aingeru Epaltza eta Iban Zaldua. Zera, ipuina engainu bada. Ipuina engainu da, baina gero barrenean zehazten duzu gehiago. Ipuina adulterioa da. Baina novela berriz fideltasuna. Bai. Bai, orduan zu. Bai, baina, bueno, Doilorra eta ni, ez dakit, zintzoa, jo. Ez, hor, aipu bat erabiltzen dut, ez? Idazle batena esaten duena hain zuzen, hoixe, ez? Novelistek jotzen duzuela novelak hori. En fin, ez? Irakurlea novelaren laguna egin behar dela eta ordea ipuinean, ez? Kontra egin bartzaiola, nolabait irakurleari, ez? Nik hori lotzen dut asko sorpresarekin, ez? Eta gero, bueno, en fin, ez? Zu novelista izan da horretatik, imaginatzen dut, ez? Infideltasunari buruz eta hitz egiten dugunean eta adulterioari buruz hitz egiten dugunean oso gai literarioa da. Ez zaigu, ez dakit, abentura ahitu zaigun mundu honetan hori da geratzen den kasik abentura bakarra, ez? Orduan, bueno, pixka bat horrekin jolasten ari nintzen, ez? Eta gero, bueno, en fin, ez? Hain zuzen eren en fin, ez? Komentarioa grazioso iruditzen zaiz zeren, zure novelan ikusten dudala bai dela alde batetik fideltasuna pertsonai batekiko, ez? Rock and rolleko pertsonaiarekiko, eta gero baita genero batekiko ere, zer hemen novela beltzaren, thrillerraren, novela beltzaren, ez? Bai, bueno, ni aspaldinen bilen, utzen nuen tartean, pentsa, rock and rolli zarritatu nuela, jadula 20 urte baino gehiago. Eta tartean, novela historikoarekin ere, katramilatuta ibilizan naiz. Ipuinekin ere bai, saiakeraren bat ere izan dut, baina, bueno, banuen gogoa. Gainera, nik uste dut, baita zuk zeuk ere, aipatu diatzula noizbait, eta Edu Saraueta noiz berpiztuko duzu, eta, bueno, Edu Saraueta hor hozkailuan neukan eta berriz ere ateratzeko gogoa. Zuk ere, neurri batean ere, lehengo lepotik ere bazabiltza. Gaiak... Baina nik uste beti nahiko lepo beretik ibiltzen naizela. Azkenean nahiko gai berdintxuei bueltak ematen dizkidala ipuinetan, ez? Eta, bueno, igual aldatzen dena da hurbiltzeko modua, edo kasu honetan, agian liburu honetan, gehiago luzeraren aldetik, eta bueno, eta ipuin bakoitzean sartu nahi ditudan gai kopuruan adibidez, en fin, hauek dira egiten dugun gauzak produktua saltzeko zerbait berria egiten duzula, ez? Baina, bueno, ez dakit, Nabokovi esaten zioten, beti novela berdina egiten duzu, baina hobeto egiten dut, ez? Eta hori izango litzateke erronka, ez? Nik dena den hori, kasu honetan zurean, zergatik itzulera hori, ez hori zen pixka bat nire zalantza, eta gero hori esan dezunaren hildotik, ez, Saraueta berreskuratzea, baina modu berri batean berreskuratu dut. Nik uste dut salto bat dagoela, kontatzeko modu diferentea da. Pertsonaia bera da, gehi, 20 urte gehiago, ez? Baina kontatzeko modua diferentea da, eta agertzen den eszenario ere pixka bat diferentea da. Lehenbizikoan, neurri batean, lehenbizikoan izenik gabe agertzen zelako, Iruña, baina ez nuen Iruña izena erabiltzen, eta oraingoan bai. Oraingoan eszenarioa, gainera, aipatzen ditudan kokagune geografiko guztiak hor daudea. Badire gauzak mozorratuak eta izenez aldatuak jakinetan, baina karriken izenak, etorbideen izenak, zer horiek hemen daude. Hor nik esango nukena baritzen dela, gauza nola evoluzionatu duen, ez? Nik gogoratzen naiz rock and roll irakurri nuenean eta asko gustatu zitzaidan novela, eta zeuk ere esan zenuen, bere garaian, ez? Hor zegoen gauza arraronetako bat, eta nik askotan aipatu izan dut batez ere kanpoko jendearekin hitz egin izan dudanean, Espainian eta bar, nola montatzen duzun hiri bat
non adibidez, Euskal Gatazka ez den gertatzen. Eta ora, hemen ordea, Iruña agertzearekin batera, agertzen ez da gai nagusia hemen, baina oihartzun batzuk daude. Agertzen dira, oihartzun batzuk, gure historia horbilaren oihartzun batzuk, agertzen da, euskera agertzen da. Euskera agertzen da, lehenago euskera. Zen mundu bat, non mundu guztiak zekien euskera. Hori da, edo mundu guztiak erderaz behizik ez zekien, baina ez zegoen nabardura soziolinguistikorik, ez? Eta oraingoan nola baitere behartuta, nik uste dut sentitu nahi zela, hain zuzen ere, Iruñaren argazki fidelagoa, hemen islatzen da ere, bertzak zenbat aldatu den Iruña, 20 urte hauetan. Eta duela 20 urtekoa eta oraingoa ez da berdina. Eta orduan alde horretatik, interesatzen zitzaidan hori markatzea. Oso novela garaikidea da. Zure ere bai, oso garaikidea da. Agertzen, hain zuzenen ikuste dut zerbait komuna baldin badute gure bilanek, hoixe dela. Oso zanpatzen dugun, gerozuk zientzia fikzioan ere egiten duzu halako sarraldi bat, baina gainerakotan zanpatzen hemengo pertsonaiek eta zanpatzen duten lurra, zanpatzen dituzten espaloiak, zanpatzen egun oro ezagutzeko modukoak dira. Bai, oso gaurkotasunarekin, nik beti idatzi izan dut, nire ipuingintzak alde batetik, eta idazten dudanak oroar, badauka joera bat, atzera begiratzeko eta balantze moduko bat egiteko, eta hor, beti egiten dugu azkenean novela edo ipuin historikoa, zeren, nik esaten dudan bezala batzuetan, benetan literatura garaikide egiteko modu bakarra zientziak fikzioa izango litzateke, hain zuzen eraindoa dena azkar, ez? Baina gero, bestalde bai, nolabait momentu bakoitzean zer preokupatzen nauen, ez, sare sozialen kontua esate baterako, edo, zure novelan, nik zer dakit, ez, aplikazioak, ligatzeko aplikazioen agerpena esate baterako, noski immigrazioaren kontu guztian erean ere azaltzen dena ipuinen batean edo bestean, ez, nik dira gauza preokupatzen nautenak, eta orduan, horiei buruz idazte iruditzen zait gauza oso naturala, ez. Eta gero baldintza sozialak, ez da, prekarizazioa, nire liburuan agertzen da, baina zurean ere bai, agertzen da, eta batez ere, ez dakit ondoratze batez edo handeatze batez edo bintza gaitezken, ez da, depauperazio sozial antzeko bat ere badago. Bai, neurri batean, baina beti ere, ez dakit, iruditzen zaitez begiratu zatzera nostalgiarekin, ze bestalde gatoz nahiko garai aldere bezetatik, gure gaztaro, nigo batzen naiz, gure gaztaroan, ez dakit, 80ko hamarkadan esaterako, eta, hori ez, birmoldaketa industrial guztia, krisi guztia, ez gatoz ere munduriko oberenetatik, ez? Orduan, ez da mundu oberenik. Baina ez dirudi ere obera doanik, ez, dagoena orain, ez? Eta orduan bai, hori saiatu naiz, ez espreski, ez, karo, nik imaginatzen dut, ari gera hitz egiten bi liburuz, oso ezberdinak direnak, naiz eta gai batzuk konpartitu, baina fakzioaren aldetik, novela bat azken finean, hor dago planifikazio bat, eta dago ideia bat, eta ipuinak, bakoitza bere baitan novela bat denez, zoaz eraikitzen denborarekin, eta orduan ez dakizu azkenean zerekin aurkituko zeran bildun, gero hori egiten duzu aukeratzen dituzunean ipuinak, ez? Batzuk kanpoan uste dituzu, beste batzuk sartze dituzu, ez? Baina hemen bai interesatzen zait nola hori finkatu zenituen gaiak, eta niri adibidez immigrazioarena ez oso importante iruditzen zaizure liburuan, hori, pixkat ideia nondik etorri zitzaizun, eta zein izan zen genesia, ez nobela, esate dizuan bezala nire ipuinen kasuan genesia oso askotarikoa da, eta horregatik nirea da bilduma bat, eta ez liburu bat, ez gai baten inguruan, ez baizik eta
gauza diferenteak. Genesia nik uste Bartzelonako atentatuetan, hori duela Rambletako atentatu odoltsu hortan, zera nik pentsatu nuen, nik Katalunia ezagutzen dut, eta lagun katalanak ere baditut, eta beraiek ja aspaldi erraten ziaten hemenka Iruñara etortzen direnean, eta jo, gero Kataluniaren gero eta antza handiagoa du Iruñak. Zergatik gero eta etorkin populazio handiagoa duelakoz. Eta haiei, degarria ere egiten zitzaian, batez ere gainera, herriberaldera joanta, zenbat Magarebetik eta etorritako etorkinen kopurua. Eta orduan, horri ere, orduan Bartzelonakoari ere gehituta Pariskoa, Parisko atentatuak eta, nik nire buruari galdetu nion. Hemen, Euskal Herrian, hain ezinezkoa litzateke horrelakorik gertatzea, eta pentsatu, bakarri falta da nork antolatua. Eta orduan hasi nintzen. Ja, aspaldinen bilen du Sarau eta berpizteko ideia, gero banituen emigrazioaren gainean, batez ere guk emigrazioarekiko, edo emigrazioarekin dugun harreman, edo ez harreman, edo urruntasun hori, horren gainean ere iruditzen zitzen. Nafarroan bai, konparatuta, komunitate autonomoekin nik uste dut. Berriagoa da. Berriagoa da, baina nik uste zera kopuru aldetik, edo zer aldetik, ez dakit... Baina antzeko ibiliko bere. Baina kontua da, diot, historikoki dela berria agian zuenean, hemen historia lehine jarriko nahi zeren. Hemen berroita hamarreko eta hirurogeiko hamarkadako industrializazioan izan genuen, ez? Baina Nafarroa batez zen Nafarroako landatik elikatu intzen, egontzen ere. Baina, ja bat zeuden Espainiar etorkinak, Iruña inguruan bat ziren. Baina ez egin beste. Kanpotarrak, horiek etorri dira azken 25 urtetan. Azken 25 urtetan hasi ginen ikusten lehenbiziko Hego Amerikarrak. Gero etorri ziren lehenbiziko ekialdekoak. Eta, magrebiarrak, afrikarrak, eta, ez dakit, Iruña multietniko hori, nik uste oso leku interesgarria gauza historioa kontatzeko eta historioa sortzeko. Baina hori, atentatuen kontua izan zen pixka bat ideia piztu zizuna, baina gero hori eramaten duzu, ez novela politiko bat egitera, baizik eta... Baina politikaren meandroetan eta ibiltzen den, hemen azken batez, ez da politika fikzioa, baina igual gerta badu oihartzuna, azken urtetan Nafarroak ere bizi izan dituen aldaketa politikoa, ere azpian badago esan gabe doan zerbait baliz bezala, ez da?